Eskerrik asko etortzeagatik. Mikro bat badago, baina aitzen zait, ez horatzetik, ez da mikron beharrik. Ondo, bale. Bueno, marka bat da, kanpotarrak ematea hitzaldia hori buruz. Berez, Herrio Naturtaldeak prestatu du, baina badakizuten eskauen nolako diren, eta azkenen ni liatu nautea, hitz egiteko. Batzutan alare, kanpotarra izateak abantaila batzuk ekartzen ditu, perspektiba pixka bat desberdina, eta igual zuentzat oso ezaguna diren gauzak, kanpotik ikusita desberdinen ikusi daitezke. Eta espero ezagun nolako horrekin zerbait berria kontatuko dizuda dela. Noski zuek nik baina asko zabeki ezautzen duzute hori jo, eta baina alare apustu egingo nuke badirela gauzak hain argi edo etzen dituztenak. Kanpotar bezala, etorri eta lehenengo gauza, ze tamainakoa da herria, ez da 1000 hektareatara iristen, nahiko txikia da, inor ez da dila zerratu, baina Gipuzkoan 88 udalerri daude eta 57 garrena omen da. 9 bakarrik dira herri lurrak, eta horrek gero gauza asko esplikatzen ditu, beste herri batzutan erdia baino gehiago herri lurrak izaten dira, 6.000 eta piko biztanle, puntu altuena Kukuarri 300 ezakizen bat metro, haundia iruditzen zaizu zuei, baina beste datzuntzat oso txikia da. Eta ikusten dena da, osongi ikusten, herrillo eta itsasoaren artean dagoela, hor, enpotratuta. Badago herri bat, horio bat denak ezagutzen dutena. Herria bera, baporeak, arrauna nola ez, jatetxeak, ondartza, kanpina, txakolina, bisigua, angulak, holako gauzak dira edozeinen eskutan, edozeini horio esan da burura datozkionak, baina horren ondo-ondoan, eta askotan konturatu gabe badaude beste gauza pila bat, nahiko balio naturala edo izan dezaketenak. Askok pentsatuko zuten ondartzan ze arraio egiten dute soka horiek guri lekuak entzen, baina hor ari gara edo ari dira duna batzuk errekuperatu nahian. Orduan, gure proposamena da herrioan gora egitea, bisita bat, horion ze gauza interesgarri dauden, eta zeukera eman ditzaketen etorkizunerako eta bar. Itsasoarekin hasi behar da noski, ni guztiz lehortarra naiz, beraz itsasoa tutik ez dakit, baina bai argi dago horiotarrentzat beti izan dela oso garrantzitsua, hortik bizi izan da herria neurri handi baten. Badakizute baitare, nik baino hobeki, garai baten asko zigortu zela itsasoa, garai baten hemen arrantzatzen ziren gauza asko guztiz galdu ziren, beste batzuk hasi dira errekuperatzen, eta hauek ez dira horion ateratako argazkiak, baina bai Bermio nahiko hurbil, eta ikusi ditezke antxoak eta atunak, nola esaten zaio horri, sardan edo daudenean, baleak eta berriro ikusten nahiko ohikoa bihurtu da, edo horion bertan guk ondartzatik izurdeak eta ikusi izan ditugu, eta sangak eta bar. Onura batzuk badaude, gauza batzuk errekuperatzen ari dira, arrisku berri batzuk ere bai, azkeneko buladan asko gaitzen da plastikoen kutsadura, eta ez dira bakarrik plastikoa, gauza asko sortzen ari gara, eta azkenean guztia itsasora daba, eta hori etorkizun baterako kontutan hartu beharko genuke. Itsaso barrutik itsasertzera edo baldin bagatoz, hor oso ekosistema bereziak dauzkagu, urpekariek eta ongi ezautzen dituztenak, hor bai, gehiegi ustiatu direla asko eta asko, garai baten olagarrok edo seguro askoz gehiago zeudela, edo lanpernak edo lako espezie jangarri bitakoak, beste espezie berezi asko baditugu, ez dakit harri iraularik eta horrelako hegaztik, eta hor ikertu dutenek esaten dute aldaketa handiak sumatzen hasiak direla batez ere beroketa globalarekin. Hor dako zuten alga hori, gelidiuma da, garai baten oso ugaria zen, gainera erabiltzen da, biltzen den alga hori gero kosmetikarako eta erabiltzen dutena, eta asko murriztuta eta itxura guztien arabera itsasoaren beroketaren eraginez. Hau bakarra ez, beste espezie batzuk ere badira, guzti desagertu direnak Euskal kostatik. Ez da hori joko kontua, baina bai ingurune zabal baten daukagun kezka bat. Pixka bat barrurago baldin bagoaz, itsaslabarrak dauzkagu, hor eneritzi galdetu, baina ondare geologiko garrantzitsu bat badago, ez da Deba-Zumaiako flixa bezin ezaguna, baina badira gauza interesgarriak. Eta badaukagu, hemen kostaldeko zerrenda hortan, landaredi nahiko berezia, kostako txilardia esaten zaio, eta hor badaude hainbat landare espezieta, kresala horrekin bizitzen eta ohituta daudenak, hegazti nahiko bereziak badaude, ez dakit inoiz ikusi duzuten, baina guk hor ikusi izan dugu arrano arrantzalea arrantzan, eta tarteka pasatzen diren hegaztiak dira. Eta hemen badakizute parte handi bat,
Inurritzako partea, Natura 2000 sarean sartuta dagoela, beraz babestuta dago. Lehen aipatu ditut, hondartzan dauden duna horiek, eta dunak dira oso habitat mehatxatua Hego Euskal Herrian. Ipar Euskal Herrian Angelun eta duna nahiko zabalak badaude, eta hortik gora goazela Bordele aldera, Landesetan eta izugarrizko dunak badira. Santander, Kantabria, Asturiasen eta badira dunak oskorrak. Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian inoiz ez dira gehiegi izan, kosta oso malkarra daukagulako, baina garai baten bat ziren eta dauden horiek gehienak oso galduta dauzkagu. Hor bai oso landare bereziak daude, hondarretan eta bizitzera doituta daudenak, basamortuko landaren antzekoak izaten dira askotan, ze hor urik ez da izaten dira, edo ur gazia izatekotan. Eta beste zenbait lekutan ikusten ari direna da dunak, besteak beste oso garrantzitsuak direla kosta babesteko. Enbata eta sartzen denean, duna handi bat baldin badaukagu, horrek gelditzen du itsasoaren indarra, eta horiek desagertzen direnean, arrisku batzuk sortzen ari gara. Eta hemen daukaguna da, Orioko hondartzan, mikroerreserba bat, gauza txiki bat, baina garrantzia badaukate, ze pentsatu horrazten diren landareak eta nun gehiago egon daitezken. Dunatako landareak urrengoak dira Inurritzakoak, urrengoak Zumaian daude, Zumaiatik Aruntza Deban zerbait, oso leku gutxitan daude eta garrantzitsua da landare horiek bere haziak botako dituzte, itsasoak zabalduko ditu eta tarteko izatea leku bat hazteko eta hor berriz ere zabaltzeko. Pixka barrurago gatozela, itsaspadurak ditugu, Santiagoko padura edo Altxerri ingurua, hor atzerago Sariakoa, eta hauek izaten dira dauden ekosistema emankorrenak edo emankorrenetakoak. Hor izugarrizko produkzioa izaten da, landare horiek asko hazten dira, eta horren eraginez izaten dira arrainen oso aztoki honak. Angulak sartzen direnean, aingirak, olako lekutan, beste arrain espezie asko hor bizi dira. Hegazti pila bat izaten dira, ezagutuko dituzute hemen bistaz, olako asko ikusten dira, kuliskak, kurlintak, txirriak, guartzak eta bar. Eta horrez gain badaukate beste hainbat faktore oso garrantzitsu askotan ahaztu egiten zaizkigunak. Neurtu den gauza bat da, hauek direla oso depuradora onak. Gero eta araztegi hobea dauzkagu, alde-aldera funtzionatzen dute, baina badauzkagu, baina araztegiek askatzen duten ura ez da ur bedeinkatua. Ura eta beste gauza mordoska badauzka, eta orduan oso garrantzia handia dauka, ibaiek, errekek eta padurek egin dezaketen lana. Ze azkeneko bultzada ematen aldiote horri eta uraren kalitatea desente hobetu. Eta gero badago beste gauza bat ere, paduratan oso garrantzitsua dena eta da uholdeak datozenean moteldu egiten direla uholdeak. Ura datorrenean zabaldu egiten da eta horrek urari abiadura kentzen dio. Eta askotan mailare jetxe egiten da. Maila jestea importantea da, ze ez da urperatzen, baina abiadura kentzea da oraindik importantegoa. Ze kaltea ez da izaten zerbait bustitzen denean, kaltea izaten da korronte handia daukagunen leku horretan. Orduan etortzen dira egurrak, orduan hausten dira ateak, orduan eramaten ditu kotxeak eta bar. Eta hori oso ikertuta dagoen kontu bada eta mundu osoan neurtu da ze eragin daukaten padura horiek uholden moteltzean. Euskal Herrian garai baten padura desente gehiago ziren, gehiena galduta daude, nik zer dakit, Donosti gehiena garai baten edo dunak edo padurak ziren, Zarautz inguruan eta beste gehiago bat ziren, hemen ere askoz gehiago bat ziren, eta orduan ditugun horiek oso garrantzitsua da babestea. Ez garrantzitsua bakarrik Oriorentzat, garrantzitsua da Europa osorentzat eta horregatik daude horietako batzuk Natura 2000 sarean sartuta. Herrioaz zer kontatuko dituzue, zuek ez dakizutela, Orioko balio natural gehienak ardatzau erabiltzen dute, baina iruditzen zait gutxi ezaguna dela, arraunean pasatzen zarete gora eta bera, baina gero pixka bazterrak eta hor zer dagoen eta zer ez dagoen esango nuke jende gehienak ez duela benetan apreziatzen zer daukan. Garai baten badakizute oso kutsatuta egontzela, gero itzuliko nahi zortara aurrerago, baina egoera hobetu egin da eta daukan balioa eta izan lezakeen balioa.
Potentzial, naturaren ikuspuntutik potentzial handikoa da. Gero, gora bera batzuk, gogoratzen zute, orain da urte batzuk, zisneak nola biltzen ziren hemen, desagertu egin dira, orain Hondarbira joan dira, Playa Hondin daude, baina etorriko dira beste espezie batzuk. Errioa hobetu dela, seinale, hemen daukazute igara ba. Hau gorago filmatuta dago, Leitzarranen, baina hemendik ere pasatuko zen, noski. Izokina ere itzuli da, orain gero eta gehiago igotzen dira, baina ingira, lehenkoan estik kontatzen zuen, gainberan dago, gainbera larrian, Europa osoan. Orduan, balantze hortan, gauza batzuk hobetzen ari gara, beste batzutan, oraindik ez gabiltza oso ondo. Errioaz aparte, erreka mordoska bat ditugu, erreka oso txikiak dira gehienak, Gorrestidi, Altxerri eta horrelako hainbat erreka daude. Eta erreketan dagoena, ni hortan aritzen naiz ikertzen, eta da izugarrizko dibertsitatea. Jendeak ez du ezagutzen, ze dibertsitate hortan daude batez ere olako intsektu txikiak, xomorroak, hor bizi direnak. Baina gero xomorroiek garrantzia handia dukete erreka hauen funtzionamenduan, funtzionamendu ekologikoan. Erreketan gertatzen dena da erreka bat dela inguruaren araberakoa. Eta orduan, inguruan zer daukagun, erreka halako izango da. Eta orduan, arazo ugari izan daitezke, inguruan industria baldin badaukagu, erreka askotan dauzkagu presa txiki pila bat, baserriren bat baldin badago abelburu askorekin, gero ongarri guztiak, simaur guztiak eta errekara dijoaz, eta hori dena hor sumatzen da. Hemen argazki hau ez da hori jokoa, lasaokoa da, baina beste arrisku bat askotan aipatu izan dena eta ikertu izan duguna da basogintza teknikak ze eragina daukaten errekan. Hor ikuste duzute, hor basoa moztu dela, legeak esaten du ibar basoak mantendu behar direla, erreka guztien ertzetan gutxienez 5 metro utzi behar direla moztu gabe, belar bat ere ez dute utzi. Polderrak dira berriz horretzen ikusten ditugun errioari lapurtutako lekuiek. Marea goraren mailatik behera daudenak, badakizute, munto bat edo dike bat edo lezoi bat edo dago, eta horratzen geratzen den eremu hori da polder esaten zaiona. Eta hor, badira baitare landare bereziak, badira anfibioentzako leku oso interesgarriak, badira hegazti migratzaileen atseden leku garrantzitsuak izan daitezke, eta hemen ere, Usurbeletik onera polder desente daude, eta interes naturalistiko desente daukatenak. Basoezaz, datuek esaten dute Orion 136 dagoela zuhaitzez estalita, eta 136 horietatik erdia dira kanpoko zuhaitzak. Pinuak, eukalipto batzuk ez asko, aritz amerikarrak eta horrelako beste zenbait espezie. Orain ez asko arte oso modu intentsiboan kudeatu izan dira, egurra altzen gehiena atera izan da, eta horrek arrasto oso nabarmenak usten ditu dauden pistatan, pista horietan galtzen den lurra, gero hori erreketara doa, esate baterako. Eta lehen intxindiz pinua zen nagusia, eta azkenek urteetan badakizute gainberan dagoela. Informazio ofiziala da 2018an gaixotasun berri bat iritsi zela, eta pinu hori galtzen hasi zen, banda marroia esaten zaio hori. Errealitatea da, banda marroia lehenagotik bazegoela, eta askoz ere lehenagotik beste gaitz batzuk bazeudela. Eta bestela, ez dakit hemen baserritarrak zen bazareten, baina baserritarrek badakite orain da 60 urte pinuak askoz gehiago azten zirela orain da 20 baino. Hor zerbait oso ondo ez joan seinale. Kontua da, zenbait lekutan ari da intxindiz pinua itxaspinuarekin ordezkatzen, eta horrek ere nahiko arazo dauzka. Hori jo inguruan behintzat desente, beste hainbat gaitz dauzka. Hau ere ez da hori joko argazkia, baina hemen ere antzekoa dauzkagu, hau aizarna inguruan dago, eta hainbat lekutan gertatzen ari dena, argazki hortan ikusten den bezala, pinuak kendu eta eukaliptoa landatu. Hori jo nik dakidala itxaspeko bide hortan bakarri dago, 10 hektarea dira, baina hori bada, duela urte batzuk, Jaurlaritzak eskatu zigun txosten bat egitea, eukaliptok zer eragina daukan ingurumenean eta motxean, eragina oso txarra da. Eukaliptok
kalte asko sortzen dituzte biodibertsitatean, uretan, erreketan eta beste kontu askotan. Ikuspuntu naturalez ari naiz. Horrek garamatza pentsatzera, badagoela gai bat garrantzia daukana basoekin lotuta. Ez dakit gogoratzen zareten edo gogoratzen zareten, baina iaz Foru Aldundiak galdeketa bat egin zuen herritar guztiei, ez dakit aurrekontuaren ez dakit zenbat ze parte herritarrek erabakitzeko zertan nahi zen gastatu. Bigarren gai aterazena izan zen basoaren abandonoa. Hori omen da Gipuzkoan dagoen ingurumen arazo haunditako bat. Basoak abandonatzearena. Eta orduan, basoak abandonatzearen arazoa ikusteko adibide zinobea daukagu hortxe, Irisasiko basoa. Ez da hori barkatuko jaztute, usurbilda. Baina hori izan zen garai baten Gipuzkoako aristirik onena, erregeak kudeatzen edo erregeak noski ez, baina errege erakundeak, koroak kudeatzen zuen, eta garai baten untzigintzarako eta horko aritzak ziren nonbait izan zitezken onenetakoak, baina 20. mendearen hasierara nahiko gaizki iritsi zen, nahiko gaixotasun eta hasi ziren sortzen, eta 1950 urte horren bueltan pinuz landatu zen dena, insignis pinuz. 1956an izan zen ezagutu den izotzik handiena. Euskal Herrian 40 bat egun zeropean pasatu zituzten. Eta pinu ia guztiak galdu egin ziren. Gaur egun bat edo beste geratzen da, ja 80 bat urte edo dituena, baina bestea da abandonatuta dago. Eta hor dago Gipuzkoan dagoen basorik dibertsuena. Gaztea da oraindik. Hemen zenbatek ezagutzen duzute hau. Zuhaitz bada, nik Gipuzkoan nolako bi ikusi ditut. Bat Eibarren, bestea hemen. Basagurbea esaten zaio, oso espezie arraroa da, hor bakarrik topatzen dena. Eta hori bezala beste asko. Beraz, ikuspuntu naturaletik, basoaren abandonoa ez da zer. Basoa berez badator, hemen sekulako gaitasuna dauka etortzeko, eta utzi, eta etorriko da. Eta ikuspuntu naturaletik baita ere bestela, hemen daukagu Irisasiko basoa, eta hor atzekoa da Andatza. Andatza ez dago abandonatuta. Andatza da hori. Ikuspuntu naturaletik, zalantzarik ez dago, askoz ere balio gehiago daukadela Irisasik, Foru Aldundiak kudeatzen duen, eta hau da Foru Aldundien, hau da Gipuzkar guztien lurrak dira, berak kudeatzen duen baso hori baina. Gero hitz egingo dut espezie inbaditzailez, baina Gipuzkoako espezie inbaditzaile gehienak momentu honetan hor daude. Eta adibide bat agian ez da asko, eta ez da aski, orduan beste ingurunen abandonatutako beste baso batzuk ere ikusi ditzakegu. Hemen daukazute Leitzaran. Ez dakit ezagutzen duzuten, baina Leitzaran garai baten dena pinuz estalita zegoen, papelera espainolarena zen, eta paper fabrika horrek eman egin zion Foru Aldundiari okerezpanago zor bat kitatzeko edo olako zerbait. Eta orain da 30 urte, autobia egin zenean, Leitzarango autobia, nahiko eztabaida izan zen, gogoratzen duzute, eta orduan erabaki zen, autobia egingo dugu, baina horren truke Leitzaran bertako baso bihurtuko dugu. Orain, bueltatu leku berera, 30 urte beranduago, eta basoa da izugarria. Dago gaztainadiak, aristiak, pagadiak, batzuk landatuta daude, beste asko abandonatu egin dira, ez da ezer egin eta izugarrizko indarrean dator. Baina ez da hori bakarrik, pentsatu, orain da 30 urte, hor pinua landatu izan balute, lehen egiten zuten bezala, eukiko genituzke, ez dakitzen bat 1000 hektarea pinu ihartu, ze horko pinu guztiak hile egin dira, gaixotasunagatik. Beraz, abandonatzea ez da beti txarra. Beste adibidat, hemen daukazute, Barrendiola, hau dago Legazpin. Hor mendiko aritza da, aritz espezie nahiko arraro bat Euskal Herrian, eta ikusgarria da nola datorren. Zer egin da? Ez errez, abandonatu. Eta gutxi iruditzen bazaizue, behiratu artikutza. Artikutza da, orain da 100 urte abandonatutako basoa. Lehen oso modu intentsiboan kudeatzen zen, minak zeuden, ikazkinak eta bar, eta 100 urtetan egin dute utzi. Atera dadin berez, eta
Zerbaitegatik daude bertan errekarik garbienak eta zerbaitegatik dago bertan biodibertsitate hori, bai? Orduan, hau inoiz aipatu izan dugu, baina berriz ere hemen aipatu nahi dut, Herri Natur taldean nahiko genuke lurra erosi, bertako basoa berreskuratzeko. Aldela hori joan eta bestela inguru alik eta hurbilenean. Norbaitek baldin badu saltzeko, ezagutzen baldin badu saltzeko moduan dagoena edo nahi duena, hauekin hitzein, hauek dira agintzen dutenak. Bueno, orduan, baso zahar horiek, abandonatutako baso horiek, izugarrizko garrantzia daukate. Europan basoa gero eta gehiago dago, baina baso zaharra oso gutxi. Eta baso zahar horietara lotuta dago biodibertsitate ikaragarri bat, ez dakit okil beltza edo arkanbeleak eta beste hainbat kontu, eta Europan ikutu gabeko basoak inoiz moztu ez direnak oso gutxi daude. Eta horietan, gainera, ara baldin baduaz ikustezu beste gauza bat dela. Hemen ez daukagu olakorik, Euskal Herri osoan ez dago, ikutu ez den basorik. Esaten dute Aztaparretan, Belaguan, baina hori ere zalantzan jartzekoa da. Baina badauzkagu beste baso mota batzuk nahiko interesa daukatenak eta dira baso mugarratuak edo baso lepatuak. Argazki hori goikoa pagoetakoa da. Horiek, askotan ikusi dituzute, asko dira landatu egin ziren zuhaitzak, landatu ziren gero ontzigintzarako, lepatu egiten ziren, burua mozten zitzaien, eta legez uzten ziren adar batzuk zuzenean gora, abeak eta egur zuzenak nahi genitenean, eta legez ere beste adar batzuk utzi behar ziren saietxera hasten zirenak gero kurbatzeko eta ontzien saietxak egiteko horiek askoz ere gehiago balio zutelakoz. Bueno, nik aitortu behar dut, nik olako basoak beti pentsatzen dut ez zutela ezertarako balio. Eta orain da 18 urte hasi ziren onera etortzen Europa osotik, ingles batzuk hasi ziren, baina gero etorri dira Alemaniatik, Suediatik, leku gehientsunetatik, eta esaten digute gure baso zahar horiek, mugarratutako baso horiek, izugarrizko garrantzia daukatela. Zergatik? Ze oso zaharrak izan gabe, zuhaitz oso zaharrak dauzkaten ezaugarri batzuk dauzkate. Zuloak, egurrila eta bar. Eta espezie mehatxatu horietako asko eta asko horietara lotuta daude. Momentu honetan ez da soilik hor dagoen biodibertsitatea, momentu honetan da gainera biodibertsitate hori dagoela lotuta garai bateko erabilpen bati. Eta Europan esate baterako ari dira zenbait lekutan Euskal Herritik aizkolariak eraman da bertako zuhaitzak mugarratzen. Hori Londresko hiriak egin du esate baterako. Basotatik ateratzen baldin bagara pixka bat, landa zabala edo esaten zaiona, baserri paisaje hori. Orion baserriak martxan ez daude asko, baina inguru honetan ere badira mordoska bat, eta hori da berez oso paisaia artifizial bat gizakiak sortutako zerbait da, baina berez da baitare oso dibertsua. Izaten dira zenbait basoska, izaten dira mugarratutako basoak, badira pinudiak, hor dauden horiek denak ihartuta daude, belardiak, eta bar. Eta hori krisi larrian dago. Hemen ez horren beste, hemen oraindik baserri batzuk martxan jarraitzen dute, baina Bilbo inguru osoan, esate baterako desagertu egin dira etxea mantentzen da, baina txaleta bihurtu da, bizileku. Eta inguru guztia utzi egiten da, eta orduan, hor topatzen ditugun espezie pila bat, galtzeko arriskua izaten da. Beste arazo bat izaten da intensifikazioa. Pasatzea, ez dakit, 4 behi eta 100 erdi dituen baserri batetik, 200 behi dituen baserri batera. Erreka ondoan, simaurrekin eta arazo handiak izaten dira. Edo, hainbat lekutan garai baten segalarreak badakizuten nola mozten ziren urtean 3-4 aldiz, eta bar, orain leku askotan egiten da goldatu, erein, belarberria, askoz ere modu intensiboan kudeatzen dira eta horrek arazoak ekartzen ditu. Eta orduan, nik uste momentua dela planteatzeko ze motatako baserriak nahi ditugun, eta hori ez da besterik gabe baserritarrei agintzea nola egin behar den, ez? Da, kaletarrek erabakitzea ze motatako kontsumoa nahi dugun. Ze gure kontsumoa da inguruko baserriaren giltzarria. Putzuak ere baditu gain bat hori inguruan. Hauek dira munduan dauden ekosistema mehatxatuenetakoak, zerbait egin baldin badu gizakia da putzuak lehortu, leku askotan etxeak eta egiteko, eta putzuek dira ezinbestekoak espezie pila batentzat.
Hemen dituzute basoigel gorriak, hemen moton dauzkagu Euskal Herrian altitude bajuenean bizi diren basoigel gorriak, edo pagoetan baditugu Uandre marmolaireak, hau gure etxeatarian haitzen dut, gabero, pi, txantxikua, lezkariak, espezie pila bizi dira, normalean asko ezagutzen ez ditugunak. Eta orduan, hauek dauden putzu horiek kontserbatzea oso garrantzitsua da, ze putzu txiki bat galtzearekin inguruan dauden anfibio pila bat galtzen ditugu, eta gero putzuak ere ematen dute aukera berreskuratzeko. Orain arantzadi esate baterako ari da hainbat lekutan putzuak berrera ikitzen. Putzuak aipatzen ditu dela, ezin dute aipatu gabe utzi hegoaldeko zuhaitz igela, hor daukazuten hori da, igel txiki bat, ostoetan eta itxatxita egoten dena, eta hemen daukazute bere banaketa. Bizi da Afrikako iparralde osoan, bizi da penintsulako hego-mendebaldean, eta gero Mediterraneoan landesetan hor oso banaketa arrara dauka, eta hemen bizi da. Baina hemen da Oriotik igeldora. Orduan, deklaratuta dago galtzeko arriskuan bezala, eta Orio mendizorrotzen badago horrelako kudeaketa plan bat. Eta egin putzu horietako bat egin izan dira, hain zuzen, espezie honen biziraupena bermatzeko. Sarraso ondoan haitzen dira garai honetan, gabez eta euriari badeli badu, haitzen dira. Hau oso garrantzitsua da, baina beste espezie bat putzu eta ibai ertzetara lotuta dagoena, da hemen daukazuten dago. Hau da, bisoi europarra edo urripurtatxa. Eta hau da, munduan dagoen karniboro espezie mehatxatuena. Ez lintzea, ez tigrea, ez hau. Eta hemen daukazute, ez dakit mapa ongi ikuste duzuten, garai baten zeukan banaketa, Rusia oso hartzen zuen, Rumania, Europa oso hartzen zuen, eta Euskal Herriraino iristen zen, eta ordenean galdu eginda. Eta gaur gelditzen da, mapa zarkituta dago, hemen agertzen da landesetan eta badela, ja desagertu eginda. Orduan gelditzen da, populazio txiki bat Euskal Herrian eta Errioxarraino iristen dena, eta gero beste populazio gutxi ezagun batzuk Danubioko deltan, Rumanian. Eta oso populazio txikia da, eta galtzeko arriskuan dago. Hau Leitzarranden dago grabatuta. Beraz, Oria ibaiaren adarrean, arroan parkatu. Eta zein da honek daukan arazo nagusia? Hori, bisoi amerikarra. Bisoi amerikarra da abrigoak eta egiteko granjatan hazten den beste bisoi bat, Europarra baino desente handigoa da, eta granja horietako mordoska batetik tarteka ies egiten dute, bat bada mutrikun, ez dakit oraindik martxan den edo uste dut baietz, eta tarteka ez hori bakarrik, tarteka ekologistek egin izan dutena da, edo animalistek gaizki iruditu nonbait bisoi amerikarrak granjatan eukitzea, ateak iriki eta askatu egin dituzte. Eta ikusi duguna da, horietako bat iristen baldin bada bisoi Europarra dagoen leku batera, denak hiltzen ditu egun batean, edo egun gutxi batzutan, eta desagertu egiten da Europarra. Orduan, badago lan handi bat martxan, saiatzeko Amerikarra alik eta bajuen mantentzen, eta gero lan egiten ari dira batzuk saiatzen bisoi Europarra ia berreskuratzen dugun, baina benetan arazo handia eta oso ardura handia daukagu honekin. Ondare hori, pentsatzen duk gehienek gutxi gora bera ezagutuko zen dutela, noski naturan gauza gehienak bezala kolokan dago, mantendu dezakegu edo galdu egin dezakegu segun ze gauzak egiten ditugu. Batetik kutsadura dago, hori lehena kutsadura gehiago izan zen, hori badakigu, hori ibaia askoz ere kutsatuago egon zen, baina horrek ez du esan nahi dena konpontu denik, eta gainera orain kutsadura da lehen baino konplikatugoa. Garai baten, erreketara botatzen zen estoldatako urzikina, kaka, edo lehia eta paper fabrikatatik, edo fundizio eta horietatik altzairu hautsa. Gaur egun botatzen ditugu pilaka farmakoak. Guk hartzen ditugun botika guztiak, azkenean pixarekin, uretara doaz, komunera, eta araztegiak, depuradorak ez daude prestatuta hori depuratzeko. Eta neurtzen ditugu errekan, mota guztietako antibiotiko, farmako, pestizida, eta hori hor, gorantza doan zerbait. Beste arazo oso larri bat, dira espezie inbaditzaileak.
Eta hemen dituzute Orion oso ugariak diren lau espezie. Falopia japonica, hau erreka agertzen da, Txurrukako albergaren atzeko partean, pampa belarra, hori guztiok ezagutuko duzute, handatza josita dago, batez ere pinudia bota dutelako, eta holako matarra handiak egiten direnean asko zabaltzen da, eta hori gainera zabaltzen denean leku baten ja gehiago oso zaila da beste zer ateratzea. Aita Daviden edo tximeleten sastraka esaten zaioni, aurre asko aita zabaltzen, eta hori da bakari salimifolia hemen paduratan eta azten den beste espezie bat. Zein da problema inbaditzaileekin gero eta gehiago dauzkagula. Zergatik? Gero eta espezie gehiago mugitzen ditugulako leku batetik bestera. Landareak, animaliak, akuariotan eukitzeko arrainak, eta gero penatu egiten gara, aspertu, umeari oparitu, eta zer egingo dugu? Askatuko dugu. Ez. Umea arrainarekin aspertu baldin bada, oparitu, edo arraina prejitu. Baina ez daiteke askatu. Izugarrizko problema da askatzea. Bale? Eta gero, badaude espezie batzuk, lekuan estik aipatzen zuen, angularena, gainustiatuta daudena, gehiegi ustiatzen ari garenak, eta ez direnak errekuperatzen. Edo mixerakit bisigua eta beste hainbat espeziarekin ere antzeko zerbaitek gertatu zen. Azpimarratu nahi dugu baita ere, natura eta kulturaren ondarea batera daudela eta elkarren osagarri daudela. Direla, ez? Anguleroena kultura bat da, bai, baina lotuta dago aingira mantentzeari. Eta hori galtzen denean, anguleroak galduko dira. Edo badauzkagu errotak, badauzkagu burniolak, badaukagu txakolina, badaukagu lehen aipatutako baso lepatuak, horrei guztiari lotuta badago kultura bat, balio natural bat badute, baina balio kultural bat ere badago, eta askotan elkarren beharra izaten dute. Eta baditugu baita ere arrisku berriak. Lehen esan dizuet kutsadura berriak baditugula, arrisku bat oso nabarmena da klima aldaketa. Klima aldaketak izugarrizko eragina izango du. Hemen daukaztute zein den dauzkagun aurreikuspenak dira temperatura asko ioko dela, prezipitazioa Mediterranean asko murriztuko da, hemen ez da hainbeste murriztuko, baina ingo da kontzentratu. Euri kantitate bera botako du egun gutxiagotan, hori gertatzen ari da. Gero eta jase handiagoak eta gero eta lehorte luzeagoak. Eta aholkatzen dizuet liburu hau gure unibertsitatean itzuli zen liburu bada klima aldaketa globalaren zientzia eta politika. Eta oso interesgarria da, ze oso ongi esplikatzen dugu ez dela kontu zientifiko hutsa. Da kontu politiko bat. Ze azkenean, klima aldaketari aurre egiteko, gure bizimodu aldatu behar dugu eta hori da politika. Hemen badago kontu bat, eta da, oraindik batzuk uste dute klima aldaketa izan daiteke edo ez. Ez, klima aldaketa, gertatu da desente, eta orduan daukagun aukera da, izango dugu klima aldaketa txar bat edo okerrago bat. Gaur bukatuko bagenu petrolioa, gasolina eta olakoak erretzez, klima jarraituko luke berotzen, gutxinez beste 150 urtez. Eta orduan hasiko zen jaisten. Ez lehenago. Beraz, hau ez da etorriko den zerbait da, gainean daukagun zerbait, eta urtetik urtera txarragoa bihurtuko zaigun zerbait. Eta lehen aipatutako putzu, erreka, padura eta horientzat txarra da, baina baita ere txakolina, baita ere beste gauza askorentzat. Orduan, hau benetan kezkagarria da. Eta gero, beste bigarren arrisku, nire ustez, oso kontutan hartzekoa da, itsasmailaren goraka da. Itsasmaila gora dator, hemen daukazute zer da 2014an edo izan dakoen batek eta utzitako eskalaborako rondartza kontuan, baina hemen ere gauza bera da. Ez da agian etorriko den zerbait. Badakigu gutxinez, 200 urtez jarraituko duela itsasmailak igotzen. Gutxinez. Gauzak oso ondo egiten baditugu, eta bestela gehiagotan. Ze kontua da, orain itsasoaren azala hain bero dago, hori dela puzten eta puzten. Eta itsasmailaren gorakadak dunak kaltetuko ditu lehenbiziko gauza baina bigarrena etxeak. Hortxe daude. Eta ez da bakarrik etxe horiek, eta hauek, eta orduan hasi behar dugu benetan, serioan hartzen dago. Nik ez dakit horioko plan urbanistikoetan, eta aipatu ere egiten den. Esango nuke ez. Bada garaia, azteko gauzaiek pentsatzen.
Orduan, zein da hori horren etorkizuna, bueno, bastakit, segundet ze mundu da torkigun, ez? Baserria hitz egin dut, baserriak iraungo aldu, ez? Arrantzak iraungo aldu, ez? Gaindituko aldugu datorkigun krisi ekosozial erraldoi hau. Orain ez pentsa Ukrainiakoa denik, ez? Lehen pandemia zen, ez? Azkenean dena gauza bat da, dena oso lotuta dago, mundua txikia geratu zaigu. Eta hasi behar dugu gure bizi maila munduaren tamainera doitzen. Orduan, gainditzen baldin badugu, lortzen baldin badugu, datozen urteetan, bueno, deskala horrontatik ongi xamar ateratzea, pentsatzen dugu oso garrantzitsua izango dela ingurunea, ze turismoa gero eta berdeago izango da. Hor, bueno, ergel pare bat piraguan, baina espero dugu gehiago etorriko direla, eta horrek mugituko duela ekonomia, eta bar, bai. Eta ez badugu gainditzen, benetan oso larria baldin badator etorkizuna, orduan ere oso garrantzitsua izango da ingurumena. Zer orduan bizi beharko dugu, horion buelta txiki batean produzitzen den horrekin. Eta orduan bai beharko dugula galtzen ari garen lur hori. Edo orduan bai izango dela garrantzitsua ez izatea zenbait gaitz eta bar. Orduan gure edozein dela etorkizuna, argi ikusten dugu guk behintzat ingurumenak garrantzi hartuko duela urte gutxita. Beti oso katastrofista jartzen gara, ni lehenengoa, baina uste dut kontutan hartu behar dugula badaudela dena ez dela txarra eta badaudela aukerak. Batzuk pentsatzen dute iragana hobea izan dela, eta segurazki pertsona bakoitzaren iragana hobea izan da, ze gaztetan normalen hobeto bizi ginen, baina gizarte bezala ez pentsa hain ona izan denik. Hor daukazute hori ibaia Tolosan nola zen duela 50 urte. Bai? Nik argazki hau leku askotan erakutsi dut. Eta beti galdetzen dut, zer ikuste duzute hor? Zuek zer ikuste duzute? Aparra, bai. Errekazikin bat, bai? Nik ez, nik ikusten dut gaxorik dagoen gizarte bat. Gaxorik dagoen gizarte bat. Bai? Hori da sintoma bat. Baina atzean dagoena, eta bueno, hori joan daukazute, horren adibide argiena, ez? Bai? Hau hemen udaleko web horritik aterata dago. Gaur egun, norbaitek umea olako leku baten sartu ezkeroz, kenduko liokete, zalantzarik gabe, arrazoiz. Bale? Orduan, nik uste dut honek zer pentsa eman behar digula. Ez? Eta nire ideia da, bueno, ingurumena errespetatzen ez duen gizarteak ez duela bere buruen errespetatzen. Ez da txorien alde bakarrik, ez? Azkenean gure mesedetarako ere bada ingurumen hori egoera honean edukitzea. Bale, beraz, hobetu egin dugu, gauza batzutan, izugarri hobetu ere, ez bakarrik uraren kalitatean, baita ere gure mentalidadean. Gero eta exigentzia maila altuagoak ezartzen dizkigu gure buruari, eta uste dut hori ona dela, gizartearentzat. Orduan, gizartea aldatu egin da, eta aldatu egingo da, eta gizartearekin batera ingurumena, azkenean elkarrekin lotura oso handia dago. Eta nire itxuraz, nire ustez behintzat, datozen urteetan ingurumena gero eta hobea eskatuko dugu. Garai baten, kanpinera etorriko ziren, herri hola kaka inda zegoela, etortzen ziren gaur egun elirateke etorriko. Eta hemendik urte batzutara, ura tarteka hemen zikin xamarra ikusten da, ez dute onartuko hori. Edo eskatuko dute beste gauza batzuk. Bai? Orduan, hor garrantzia handia dauka, gure ustez Natura 2000 sareak, badakizute Europa mailan babestuta dauden leku horiek, hemen badaukagu herrioa bera, Inurritza, Pagoeta, eta hauek Europan mailan daude babestuta. Bai? Beraz ez da guk ezin dugu erabaki zer nahi duen egin baizik, eta Europatik esaten zaigu, hau babesteko beharra, obligazioa daukazute. Eta ezer ezin duzute egin, horko balio naturala kaltetuko duenik. Ez da hor ezin duzutela barruan, baizik eta kanpoan ere ez. Eta hor gauza bat garrantzitsua litzateke, hoiek lotzea. Ze geratzen dira, Inurritza hemen herrioa, hemen Pagoeta isolatu xamarrak, eta guretzat mapa baten horiek markatuta daude, baina bizidunentzat muga horiek artifizialak dira. Animaliek behar dute pasabidea batetik bestera. Halare, garrantzitsua da beste gauza bat azpimarratzea, eta da, kontserbazioa ezin dela Natura 2000 sarera mugatu. Ezin dugu esan
motondo babestuta dago, edo saikola babestuta dago, eta kanpoan nahi duguna egin, ez. Kanpoan egiten dugunak, Natura 2000 sare hortatik kanpora egiten dugunak, izugarrizko garrantzia izango du hor barruan ere bai, ez? Badira adibide batzuk, hori joan bertan, naturaren indarra ezin hobeki erakusten dutenak. Ez dakit, sariakoa ezagutzen duzuten, pentsatzen dut baietz. Justu hemen dago Orioko muga, saikolan, bai? Beraz gehiena usurbilda, eta badakizute lehen, orain da 15 urte, hori makaldi batzen, zuhaitzez estalita zegoen. Gari baten polderra izan dako oitako batzen, klapeta horiekin babestuta zegoen, klapetak fallatu egin zuen, ur gazia sartu zen, eta arbol guztiak ihartu egin ziren. Eta, orduan, usurbiliko udalak erabakizun erostea, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak berreskuratu egin zuen. 10 urte dira berreskuratu zela, eta ikusgarria da ze abiaduran hasi diren bertan zuhaitzak. Oin problema da, hemen dagoen putzua esate baterako, problema, guretzat, ez dela ikusten. Bai? Orduan, aukerak badaude gauzak berritzeko. Hemen dagoen, hau makalak dira, hemen argazki honetan, moztuta dago dena. Zergatik ez pixka bat haunditu. Eta bestela, beste leku bada, baina aspaldi hor artikutzen lanean ari gara, eta ikusgarria da, hango urtegia kendu, eta nola datorren natura. Orduan, utzi ezkeroz, lagundu ezkeroz pixka bat, naturak sekulako indarra dauka berreskuratzeko. Eta horrek garamatza ekosistemen errestaurazioa. Hasi beharko genuke pentsatzen, ez bakarrik daukagun hori nola kontserbatu, baizik eta nola hobetu dezakegun. Eta hemen daukagu motondo famatua, badakizute haure beste polder horietako bada, Orioko udalak erosizun dela zenbait urte, Foru Aldundiak eskaini zuen hori errestauratuko zula, padura bihurtuko zula, orain azkeneko urtetan uste dut Madriletik etorri dela dirua, nik baino detaile gehiago horrekin batzuk jakingo dute, eta, bueno, hor dago, ez? Kontua da, plana behintzat badagoela hau dena berriro ere padura bihurtzeko, eta horrek ekarriko duena da, Oria ibaia darran dagoen padura azalera desiente handitzea, bertako arrainak, hegaztiak eta bar, zehatuko dute, estimatuko dute. Baina gainera horrek ekarriko duena da Orion uholden arriskua murriztea, ze ibaia hor zabaldu egiten da eta orduan ur hori polikiago iristen da berago, eta pentsatzen dugu horrek ere turismo berde bat eta erakar dezakeela. Beraz, bueno, ekosistemen errestaurazioa ez da soilik txorientzat egiten den zerbait, baizik eta azkenean gizartearentzat ere egiten den zerbait. Eta norbaitek zalantza baldin badu, hartu kotxea eta segi Irunera. Irunen dago Playa Handi, zen baitare, hango herri joan, bidasoan zegoen leku bat utzia, hau baino okerrago zegoena, eta errestauratu egin da, eta orain txorizaleak handaude txoriek ikusten, baina baitare jubilatuak eta etxeko andreak eta gurasoak umeak paseatzen eta Irunen izugarrizko estimazioa doka horrek. Edo begiratu Gasteizen, nola da? Salburua, Gasteizen. Holako leku bat hobetzen den aldiro, ez da bakarrik gaztientzat, da azkenean gizartearentzat. Bueno, ez dakigu zer datorren, lehen aipatzen duen, bai, gure ustez, ingurumena gero eta garrantzia handiagoa izango dugula, ez txikiagoa, eta horrek eskatzen du errotik aldatzea gizartearen martxa. Ezin dugu segitu gero eta gehiago, gero eta gehiago, gero eta gehiago. Kontua ez da gasolina beharren orain eguzki panela jarri, ze ez dago eguzki panela jartzeko leku edo eraikitzeko aina material. Orduan, horrek eskatzen duena da, ohartzea mundua txiki gelditu zaigula eta hasi behar dugula gizartearen mugak non dauden bilatzen. Eta hazkunde ero horrekin amaitzen. Eta hor badago niretzat oso gauza garrantzitsu bat eta da behar faltsurik ez sortzea. Txorrautek irabazizunen, zertzen, zilarra azkeneko olimpiadatan, urrengo egunean, problema nagusia Gipuzkoan zegoena zen, Gipuzkoako piraguistek ez dakit nora joan behar dutela arraun egitera. Entrenatzera, eta esatezu, eskerrak, piraguista bat izan den, eta ez eskiadore bat. Zer bestela, 4.000 metroko mendi bat egin beharko gendun hemen. Edo, azkenekoa, Donostian,
egin nahi dituzten olatu artifizialen leku hori. Nik oso ongi ulertuko nuke olatu artifizialen leku bat Madrilen. Baita Bartzelonan ere. Baina Donostian olatua besterik ez dagoen lekuan. Artifizialak behar ditugu. Orduan, gure ustez, gauza garrantzitsua da esatea ez. Hori ez da behar. Vale? Olatuak hemen badauzkagu. Ez egunero, noski, baina grazia horrek dauka. Vale? Orduan, etorkizun jasangarri bat lortuko badugu, horrek eskatzen duen lehenengo gauza da konturatzean mugak jarri behar ditugula, gizartea kontzientziatu egin behar dugula, eta hori ez da nik txapa botatzea, ja nire txapaz aspertuta zaudete asko, baina da elkarrekin hitz egitea, ikustea nola hobetu dezakegun gure bizimodua, gure ekosistemak leheneratu alik eta egoera honenera, eta gero oso gauza importante bat da ez pentsatu modu isolatuan. Pentsatu horiok, aldamenean daukala Aia, Usurbil, Donostia, eta gauza asko elkarlanean egin beharko genituzkela. Ze bestela egin diren desastretako asko dira, eske horiok behar du ez dakitzer, baina hori egin daiteke aldamenduko herrian, ez? Horiok edo Aiak edo, ez? Ikuspuntu itxi horrek arazo asko ekarri dizkigu. Eta esan dako, iragana ezin dugu aldatu, etorkizuna bai, eta momentua da pentsatzeko norantz ze bide hartu nahi dugun. Eskerrik asko. Zinegotzirik bada hemen? Bai, kortina batzuk behar dira. Kortina batzuk behar direla. Hor ikuste ditu denakola. Jo, galderazuk. Vale. Bota. Azkenean, aipatu dezulako, ez? Hirigintza planean kontutan hartuta dago, edo dana dalakoa. Balio ekonomikoa jarriko zaie adibidez, balio ekonomikoa kuantifikatzen den egunean, adibidez, motondo erreskuratziak zer ekarriko dioten hori joek, edo Euskal Herria. Baina dirutan jarriko balitzateke hor bide bat ikusteko benetan. Zezuk horretan bali badezu, horregatean jetxiko litzateken, uelbiak eutzeko arrisku bat, eta bestela sortu beko zentuzken infrastruktura, hor balantze bat argiago ikusko dute zenbaitek, hain ez ezate kontzientziatzeko... Bai, asko aipatzen dute hori, zerbitzu ekosistemikoak eta hori dirutan jartzea eta bar, eta ni oso ezkorra naiz horrekin. Eta horren adibide honena gainera paduraetan lotuta dago, nik ezautzen dudala behintzat lehenbiziko ikerketa egintzen Massachusettsen, han padura asko dauzkate, eta bakarren batek kalkulatu zuen hango padura hektarea batek zenbat diru ematen zuen arrainetan, uholden kontrola, depurazioa eta horrelako guztietan. Eta zen dirutza bat ikaragarria, izugarria. Hurrengo egunean etorri zen petrolera bat, eta zantzun nik halako 10 ordainduko dut, hori txikitu eta hor nire refineria egiteko. Bai? Orduan beti badago bakarren bat, diru gehiago daukana. Eta orduan iruditzen zait, dirua kontutan hartu beharreko gauza bada, baina naturari prezioa jartzea ez dela oso eraginkorra. Batzutan bai, guk egin izan ditugu batzutan ariketak eta hor, baina... Eta gero gainera prezioak hain aldakorrak dira, orain garia oso garesti dago, gerra badaukagulako, eta orduan ez naiz gehiegi fiatzen. Bai, izan daitezke beste gauza batzuk. Etxeetan, etxeko sarrera guztietan, orain legez, badago kartel bat, esaten duna etxe horren efizientzia energetikoa zein den. Bai? Jarri aldamenean beste kartel bat, etxe horretako arriskuak zein diren. Etxe hau hemen dago eta uholdeetan urperatzeko arriskua dauka, edo lubizi baten, edo haizete batek txikitzeko. Etxearen prezio aldatuko litzake etxe askorena, eta incentiboak zenbait leku eraikitzeko, baitare. Ez? Orduan, eta informazioa da, ez da informazioa gaur egun desistitzen dena, baina ez dagoena biztan. Eta orduan, etxea erosten duenak, nik behin haitzen duen emakume bat, Getxon, Fadura izeneko leku badago, eta han etxea erosi, eta uholde baten urpean gelditu zitzaien etxea.
Eta niri zeinek esan bartzian, hau urpean geratu zitekenik. Jode, fadura, ez? Fadura da urpean gelditzen den lekua. Eta orduan, informazio horrek bakarrik aldatuko luke dexente merkatuaren indarra. Eta uste dut horrek lagunduko lukela plan horiek hobeki egiten. Baina, oain ziren momentu honetan guztiz kontrakoa da, ez? Dano dakigu, ze bertatuko da, eta kostako etxek pila balio du, eta ez dakau nio momenturek, eta... Bida, guk lehen urtean aldatu dugu etxea. Bai. Gu lehen urtean aldatu dugu etxea. Eta nik oso argi neukan, hondartzakoa ez nuela erosiko. Oso argi neukan. Batzuk hagan biziko zarete, eta ez dizuete zer esan nahi, zer egin, zer ez egin. Bakoitzak bere lehentasunak, bere... Bai, baino... Eta hemen ez da hasi oraindik. Mediterranean hasi dira etxeak botatzen, Bota egin dituzte. Ikusi dutelako, ezin dutela karrera atera. Itxasoa, gero eta enbata handiagoa daudela, gero eta problema handiagoa dauzkala. Eta momentu iritsiko da. Ez dakit. Donostiko paseo berria noiz arte jarraituko dugu berritzen? Baina, nahi adibidez hemen urrengo eraikiko den lurpusketak ere dike izena. Adi berdinea, dike izena, dike bat jarrizan momentu horretan, ura ez pasatzeko, gainekan 20 urtea. A ber, guztiok gulen palotan bizi ginen, bai? Eta nik argi neukan, han etxe erosi genuenen, inoiz urpean geratuko zela karajea. Hori argi neukan. Eta, bueno, ez genuen beste leku bat topatu, eta han, bale? Azkenen etzen duen urpean gelditu eta libratu ginen. Baina, pentsatzen dut tarteka gertatuko direla olakoak, ez? Oain, gauza bada, baldin badakizu gertatu daitekela, euki dezakezu garajean daukazun materiala, pixka babestugoa, gauza gehi galduko deztirenak ez, eta bar. Eta esatezu oso luzera ikusten dugula, bai, baina hori aldatu itxek egun batetik bestera. Zure seguruak esaten baizu berriz ez, eta seguro batzuk hasi dira esaten, mendaron, urtero uholdeak, ez dizuta seguratuko. Eta horrek ja, kolpez aldatzen du dena, Oain esaten da, hamarkada hau dela kritikoa. 2030 urte bitartean egingo ditugun aukerak kondizionatuko duela benetan horrengo Bai, muga... Hamarkadan ja 2 urte pasaitugu. Mugan, edo IPCC-ak jarri zuen muga 2 gradu edo 2 gradu terdi ez pasatzea. Ze kalkulatzen da 2 gradu terdi baino gehiago berotzen baldin bada planeta, hor askoz ere holako reakzio kate bat sortuko da eta askoz ere gehiago joko da. Eta 2 gradu terditara hurbiltzen ari gara, ja gradu terdia pasatuta daukagu, eta hamarkada honetan lortzen ez badugu, ez dugu lortuko 2 gradu terdiriko muga hori. Baina horrek ez du esan nahi, ez dugu lortuko eta ez dezagun ez erregin, ez, da, orain arte zen aukera txar-xamarra edo txarra, hemendik aurrera izango da edo txarra edo okerragoa. Eta 2 gradu terdi ez, baino 3 uzten badugu, bueno, 4 uzten badugu, okerrago 5 uzten badugu izango da, oso txarra. Hola dator, eta... Bueno, baina... Optimismo pixkat, hori da. Nik uste dut, zerbait erakutsi baldin badugu, herri bezala da gauzak aldatu egin daitezkela. Erakutsi duan argazki hori, Tolosakoa. Ze argazki gutxi daude garai hartakoak, herriokoak edo oso gutxi. Zergatik, inora izitzaiolako arraroa iruditzen, eta inorketzulako pentsatu, hau noizbait gogoratu behar dugu. Hau ez da gehiagola izango. Nik ez nuen inoiz imaginatu hori ikusiko duenik garbi. Bai? Eta hori lortu dugu. Eta beste gauza asko ere lortu ditugu. Orduan, badago aukera bat, egin behar dena da, gogoz hartu, ekin, eta ez denbora pasatzen dutzi, lehen hasi lanean. Hori horrela da. Bueno, ontan dutziko dugu? Gero galdera badituzute hau egin. Venga, eskerrik asko.